San Martí Bel herriko lurretan, Lesgabarrez gune naturalean dago gaur bizitatuko dugun upategi berezi hau. Eskualde honetan, aspaldi galduta zeuden mahastiak eta ardoa egiteko tradizioa. 2007an, beraiek etorri, eta inguruarekin bat eginda dagoen upategi hau eraiki zuten arte. Upategia lur azpian egin zuten, inguruko masia zaharrenaren ondoan. Masiaren izena eman zioten beraien ardo kutxunerari, Kalelsa. Filosofia ingurua eta ingurukoak errespetatuz lan egitea da, era jasangarri eta iraunkor batean. Ardo guztiak era ekologikoan ekoizten dituzte. Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon, Garnatza zuria, Xarel-Lo, Chardonnay, Merlot eta Garnatza beltza erabiliz. Txiloeko gure bidaietan hainbat upategi bizitatzeko aukera izan dugu. Baina orain ikusiko dugu lehen aldiz matza nola prozesatzen duten. Matza biltzeko garaian etorri gara, eta gaur goizean jaso duten matza nola banatu, aleka askatu, eta txikitu eta gero altzairu erdoilgaitzeko handeletara pasatzen duten erakutsi digute. Dagoeneko hauetako handel batzuk martzan dituzte temperatura kontrolatuan lehen hartzidura egiten. Gero, iragazi eta egurrezko kupeletara eramango dute. Upategiko enologak etxeko nortasuna eman eta bertan ondu daitezen. Bukatzeko botiletara pasa eta bertan bukatuko da ardoaren ontze prozesua. Guk ireki eta zaporeaz gozatzen dugun arte. ¿Qué pasa? Cuidado que hay alguna cosa. Hau da hau, 2 ordu barru, 25 kilometro egin behar ditut korrika, eta hemen hau. Ardo zoragarriz eta janariz inguratuta. Carpe diem.